Hasteko, benetan eskerrik asko Euskaltzaindiari olako foro batea gonbidatu izategatik. Alde batetik ohorea da, benetan esate dizuet ohore bada, gu bezalako jende bat honea gonbitu izatea, baina beste aldetik, zoritxarrez, ba ez da kasualidadea, ez? Ba nik ezautzen ditut hemen gaudenak Fagor eta GKN eta esan nahi ez zoritxarrez oso enpresa gutxi garelako zerbait araututa lantzen ari garen okala. Eta aipamen egin nieke, adibidez guk Goierrin baditugu hainbat enpresan arteko euskara batzordea badukeu ingudea eta badabiltzelako hainbat enpresa arautu gabe ere euskarari bere leku egiten. Bai. Eta bueno, hasteko saiatuko naiz labur egiten. Hemen jarri zeu irudi hau guk urtero egiten dugu motivazio kanpaina deitzen dion zerbait potentea nahi izaten dugu. Eta, hau okorrituz zaion, guk trenak egiten ditugu, edo esan dezagun orain arte trenak egiten genitun, zati orain autobusetan ere sartu gara, eta nik ezer egiten bukatuko deun. Baina, irudituz zaion oso egokie, askotan aipatzen den, esaldi egindako bada, ez, igo zaitez ez dakiz eren trenera, ez, igo euskararen trenera hasi ginen honekin, gaina hau ideatu zuena ere hemen dago, Juanjo hor ikusten dugu artean. Eta, hasiko gara, egin ditugu bi hiru zati euskararen planan mugarriak aurkeztuko dizkizu dugu, zein diren erronka nagusiak, eta gero ni postuko nitzateke sekula ditu ez dudan galdera bat egingo bazen idate. Euskara planaren mugarriak, hemen esan behar da, hau oso garbi genuken aipatu behar genuela, guk egin behar ditugu datorren urten 20 urte honetan zerbait araututa egiten hasi ginela, 1985 Eusko Jaurlaritza hasi zen nolabaiteko plan piloto deitu zituen euskara planakin, eta gure etxeko buru zen Andres Arizkorretak eskaini zuen bere buruek kaf eskaini zuen hemen parte hartzeko, eta hasiera baten Eusko Jaurlaritzak esan zigun, plan piloto bat sortzen danen izaten dela arrakasta izateko gero salgarri izan dedin, da orduan nolabait ere deskarta behin gintuen, baino, beak insistitu egin zon, eta kontatzen dut hau, zatik eman nahi diot duen izan zuen merituek gaur gauden tokian egoteko, eta orduan erabaki zen guk laugarren divisioa, hirugarren divisioa, lehenengo divisioa deitzen dio zueri ez dizu ezer esaten, horregatik jarri zuen trenen akabera da laugarren divisioa, eta hor hasi zen nolabait ere zerbait arautu egiten, Eluiarren eskutik hasieratik 1985, da hor hasi zen lehenengo pertsonako ere hemen dago Miguel, eta gaur arte eta Eluiarrekin segitzen dugu. 2005 horrekin hasi zen zati baten, eta 2005 ja Irungo lantegin jarri genuen martxan lehenengo euskara plana Irunen. Gaur egunen 322 langile dara Irunen, baino hontan hasi ginenen 200 ez ziren iristen. Eta dato gehiagez emateatik jakin gaur egunen Irunen euskaren ezagutza 60% gabiltzala. Eta 2006 etorriz, ja nolabait ere guk borruka handi izan genduen 1985-etik 2006 esanez, hori ezin zan egokitu toki jakin batea enpresa baten, azken baten enpresa barrun danak harremana duelako, eta ez zuen balio tailer bateko gauza batein, da gainontzekoa lortu genuen 2006-en nolabaitele lehen euskara plana Beasaingo lantegi guzti bere baitan hartzen zuena egitea. Eta orduan sortu zen euskara batzorde berria, gero aurkeztuko den bezala, eta hartu zen bere osotasunen hori izan zen nolabaiteko erronkaik handiena Beasainen azpimarratzekoa. Eta gaur egunen ikusten duzue ia 3.000 langile gare Beasaingo kafen, eta langileen euskararen ezagutza 40% egongo ginateke. Esan dugu 2006 urten hasi ginen gaur egun daukeun egitura honekin, hor sortu zen guk egin genuen borruka, KAF bezalako enpresa batek behar zuela norbait erabat hortan arituko zen pertsona bat, guk ebiltzen hainbat euskara batzorde tokian zati ez dut esan lehen hasi ginen trenen akabera, baina gero plan hori juntzan giza baliabideta, bulego teknikoa eta hainbat tokita txandaz txanda, orduan hor geunden nola baiteko, ez dakit nola deitzen zinioten, ez ziren euskara batzorde ez dakiz eta aldetan da gu genbiltzen hor esan ez behar zola pertsona bat kafekoa hortara arituko zana denbora osoz ez. Eta 2006 heldu ginenen enpresak onartu zonoi, eta nire zorionerako niri deitu zidaten,
eta hemen zitzen dut guztu lan honetan. Bueno, arrezkero aurrez genuen Eluiar aholkularitzaren gain, pertsona hori ni hasi nintzen hau kudeatzen, baino beti ere Eluiar aholkularitzazkoen laguntzaz gaur ere segitzen dugun bitarten, eta guretzat oso aberatsa, zati bestela ni zentratuko nitzeke bakarrik gure etxeen kafeen, orduan aholkularitza batek eukitzek izan nahi du ikusi dezakezuen bezala, beste enpresa guztiak ezagutzen ditu, orduan aberasgarri da zentzu horretan. Bueno, enpresa mailako euskara batzordea sortu zen, eta hau ez dakit danan horren kontatzea merezi duen, baina esango dut, sortu zen, zuet pentsa, 27 lagun garela, behasengo euskara batzordeen, ez gara laukatu. Eta sortu zen, sail batzutan izan zen, esan diate, edo me han dicho que necesitan uno de euskera, eta hola ez, orduan, denborak erakutsi zigun, euskara batzordeen zegoen jende batek, ez zuela bizi, ez? Norbeak dauke bere lana, ni naiz bakarra hontan ari dana, eta gaur egun esan dezaket, eta horretik kontatu dut anekdotoi, gora ipatzen dut euskara batzordeen daren banakako guztik, zati momentu hontan euskara batzordeen lanean ari dan jendea eta urtek daramatza da, benetan bizi duelako hau. Zati norbeak dauke bere lana, bada ingeniaria, beste administraria, beste soldatzailea, baina horrezaz gain musutruk borondatez egiten du euskara batzordean dagokion lana. Bai, hori da, euskara batzordea da gure hizkuntza politika orokorraren motorra. 2007an adostu genuen zuzendaritzarekin hizkuntza politika orokorra deitu geniona, deitu zezaken beste erabatea, guk hizkuntza politika orokorra ditzen dugu, eta euskara batzorde hori nola osatuta, sail guztietako euskara koordinatzaile ditugu, gertatzen dena da, sail guzti esatea igual, gehiegi da ez, behasengo kafeen izugarrizko sail pilo badare, baina bai bintzet jende desente duen sail bakoitzeko ordezkari bana deu, gero oso garbi oki genduen beste gauza bada zuzendaritzako ordezkaritza bat ere egon bertzuela euskara batzordean, ez zedin gertatu, guk erabaki batzuk hartu, eta gero mai hortan hartutako erabaki batzun, baimena izan beharra zuzendaritzati, orduan hoi mantendu deu beti, zuzendaritzako ordezkaritza bat deu, eta baita ere sindikatu bakoitzetako ordezkari bana. Behaseinen adibidez, ELA Lab, SK eta Komisiones dare, orduan horiek ordezkari bana dute euskara batzordean. Orduan, egiten deu hilero euskara batzordearen bilera, nundi sortzen da hileroko bilera, egiten ditugu 4 urtetako plan estrategikoak, eta gero 4 urtetako plan estrategiko horiek eramaten ditugu 4 urte horietako bakoitzera, eta deitzen diogu urterokoari deitzen diogu jarduera plana. Irun aipatu deu, Irunen beste euskara batzorde bat deu, baita ere ni nago bertan, hemen ikusten duzue ia gutxigo geak, igual erdiega Irunen, eta hemen ere gauza bera, Irungo euskara batzorden dagoen jendea, izugarriz kontzientzia duen jendea do, eta ni beti esaten dut, hemen dago Aitziber, Eluiarreko nei laguntzen didan Irunen, eta Aitziber badakin ni beti esaten ni, Irundi nola beti esan behaseina puztuta gutena. Zergatik, erresagoa dalako Irunen jartzen ditugun erronkak betetzea, neurtzea, ez dakit nola esan. Eta hor ez daukagu sindikatuen ordezkaritzarik, ez genuen bere garaien beharrezko ikusi, sindikatuetakoek ere ez digute eskatu egon nahi dutenik, orduan hor dauzkagu behaseinen bezala sailetako hainbat ordezkari, eta zuzendaritzako ordezkari baita. Esan dut, hizkuntza politika orokorra deitu geniola, eta nolabait ere egin genuen gure Biblia dana, liburuska baten argitaratu genuen, langile guztiri eskua banatu genuen, bai paperez eta bai bestelako euskarrien, eta momentu honetan esan dezaket, egin dugula, 2010an argitaratu genuen, eta oraintxe bertan, 2019 bukatu deu, beraz 2020an argitaratuko deu antzeko zerbait, baino egokitu deu, bikainek erabiltzen duen egitura berera, erreferentzia marko estandar emeren baitan jarri ditugu gainontzekoekin aldera aktualizateko eta hobeto ulertzeko danok. Eta lehen norbaitek esan do zirkulo ez dakiz zer kostatu zaititzen nola esan don, hortan pentsatu gabe negoen, ez da Jonek edo zeinek esan don, baina guk ere antzeko zerbait irudi hau egin genuen, eta pixka bat hemen ez dago bat garbi, baina da nolabait ere
muina da Euskara Batzordea. Euskara Batzorde hori errepikatuko dut osatuta dago ni neu, Euskara Teknikari edo Euskara Ardura naizena, zuzendaritzako ordezkaria, sail guztietako Euskara ordezkari bana eta sindikatuko ordezkarik, baino hor bueltan daukeu hizkuntza politika orokorra, hori da guri nolabaiteko bermea, nolabaiteko babesa ematen diguna egiteko, gero ditugu hainbat azpi batzorde, zati bestela ez da posible hileroko bilera batekin eta naiz eta ni 100% hontan haitu ez litzateke posible izango KAF bezalako enpresa baten adostutako gauzak aurrera eramatea, horren ditugu hainbat azpi batzorde. Gero aurrera ikusiko ditugu, baino adibidez Galardi aldizkaria egiteko, hizkuntza eskakizunean araututa dukeunaren jarraipen egiteko, motivazio kanpaina egiteko, eta beste hainbat gauza egiteko azpi batzorde ditugu jende desberdinekin. Euskara ikastaldiak, hau betidanik ez 25 urte, igual 35 bat urte, KAFen Euskara ikasi edo hobetu nahi duenari, euskaltegia joatea gonbidatu izan diogu beti eta matrikula ordaintzen zaio, hori beti ala izan da, ze gutxigo ez. Bueno, gero daukegu neurketat lantaldean noski, egiten dugu, baina egiten den hori neurgarri izan bardo, aurrea goazela antzemango baldin bada, neurketa lantalde badaukegu, ez talako nahikoa, behar zeinen, 3.000 pertsonan hizkuntza ohiturak, telefonoko izan, ahozko izan, neurtzeko gu ez gea nahikoa. Eta bueno, gero talde naturalak edo bostekoak deitzen diotenak Luiarrek, edo Emunen Telpek, edo beste azkenen badakizue, helburu da Euskararen erabilera konstiente egiteko, egiten ditugu elkarrekin lan egiten duen jendea elkartu, eta hilabeteko epen, azten behingo bileratan, 2 orduko saioetan, konstiente izan da egiten, ni zergatik egiten dut honekin gaztelaniaz, edo hobeto zergatik ez dut egiten euskeraz, eta aldaketa hori eraginez. Bueno, komunikazio kanalak barra egingo didazue, baina behar zingo lantegin guk geurek adibidez 55 ohartaula dauzkeu gurek. Komiteak, batzordeak ditu bera, baina guk geure ditugu, bestela ez ginateke iritsiko. Badakiz esango dio zuen, oharrak inork ez ditu irakurtzen, baina horiek jarri beharra daude. Zati, harrigarri badirudi ere badago jendea oharrak irakurtzen dituena. Bai, bueno, baditugu 55 ohartaula eta hor ematen dugu gure berri, baina guretzako batez ere pertsonalki niretzat, nola esango nuke, nire umekutuna Galardi aldizkaria da, hasi baginen hasi, zenbaiti astakeri bat iruditzen zitzaion, hau, Euskara aldizkaria da, zerbait Euskaraz erabat baldin badaukagu lehenengo zenbakitik Galardi aldizkaria da, urten 3 egiten ditugu, urtarri maiatzan eta iraien, eta hasi ginen etio, ez dugu bat bera ere galdu, eta ja 40 zenbaki argitaratu ditugu. Hemen, jarraitzen dugu paperezkoa ere argitaratzen eta langile guztiari, bai Beasainen eta bai Irunen eskura ematen, bai horretaz gain, pentsa dezakezuen bezala, PDF-en argitaratzen deu, eta baita internetez irakurtzeko modune, eta 500 gora pertsona dira nik bidaltzen diedana aldizkari hau, hemen danok ez, baino gehienok ezagutzen dizu. Bueno, gero aipatu den motivazio kanpaina saiatzen ga indartsu eta potoloak egitea, eta bueno, hemen izan da, ez dakit etxen aintzakotzat hartzen zaigun egiten duguna, baino kanpoti beraldiko lora jaso izan ditugu, urtero egin izan ditugun ideiak, eta hau labur esango den nola sortzen dan, juntatzen ga azpi batzorde bat, 4-5 launekok, ezerretik horri txuri batekin hasten gea, sortzen da idea, eta gero baditugu, badegu baita diseinun ere oso ona dan pertsona bat, eta bueno, azkenen heltzen gea prozeso luze eta zea baten egiten ditugu kartel gure ustez zoragarrik, eta ateratzen ditugu kartel handik, mai gaineko egutegik, eta bestelako euskarrik ere, bai, hemen adibide batzu bakarri dare, esan ez dut konparazioak egin nahi, baina bere garaien Maialen Lujanbiok egin zigun ustua ala betea horrekin, anekdota bezala, Eluiarreko batek ikusi zon ambulatorio baten, KAF kenduta, osea, plagiatu egin ziguten guri baimen eskatuko. Bueno, aurrea,
Gero lehen esan dut, gai espezifiko batzuk lantzeko lantalde egitugu, neurketa lantaldea, hizkuntza politika orokorren jarraipen egiteko, galardi egiteko, hizkuntza eskakizunak gauzatzen ari diren jarraipen egiteko, talde naturalak aipatu dut, ez nahi luzatuko, eta ze gertatzen da, behaseinen, pentsa dezakezuen bezala, 3.000 lagun baldin bagaude, eta talde naturalak aldiko 12-14 pertsona hartzen baldin baditu, pentsa zenbat, talde natural zenbat urte behar ditugun denetara iristeko ala, baina zergaiti mantentzen dugu, badakigulako eta frogatuta daukeulako parte hartzen duten horien balorazioekin oso aberasgarria direla. Ez dugu egiteagatik. Gero, 2008 bikain sortu zanen, lehenengo urtean gu behasengo aurkeztu genuen, orduan, oinarrizkoa orduan beltza deitzen zitzaion, gero izen aldatu zitzaion, bazirudin beltza nola betere txikikeri ezala ez, oinarrizkoa lortu gendun, aitortu zitzaigun, hobetu esan da, behasengon, 2011an aurkeztu genuen Irungo lantegie, eta zuzenen zilarrezkoa aitortu zitzaigun, egie dalako Irunen erresagoa zala, besteak beste, hainbat departamentu behasainen daudelako, eta Irunen ez, ekonomien kudeaketa, eta ez, berriro ere goiraipatuko dute Irun, zate Irunen hor ikusten dezuena zorritxarrez minbizi batekin hiltzan, eta ze garrantzi duen zuzendaritzako edo lantegi baten buruk sinistea hontan, eta sinistea bakarrik ez, baizik eta laguntzea ez, eta hor dago Javier Elustondo, aseratik sinistu zuena gure historia honetan, eta 2011an zilarrezko bikain aitortu zitzaigun, eta gero duela 2 urte aurkeztu genuen behasengo lantegia, eta horrereia zilarrezkoa aitortu zitzaigun, hor ikusten da nolabaiteko garapen bat ez. Eta, erronka nagusiak, hizkuntza irizpideak adostuta ditugunak kafen barrun, betetzen direla bermatzea noski, segimendu egin hori sistematizatzeko nolabait, langile guzti behin eta berriz zabaldu esan egin behar zaio, informatu egin behar zaio, ikuskaritzak egin behar die, neurtu egin behar da. Gero, ahozko komunikazioen jarduera berrik, oain Euskaraldia dala eta, hori ere esan ingo dut, parentesi artean hemen ez jaso baino, iaz Euskaraldian parte hartu genduen, bai behasinen eta bain Irunen, eta guk helburu bat bagenu, zorionez helburu hori motz geratu zaigun, jendearen borondatez, bai belarri prest eta bai hau bizi guk uste baino jende gehiago parte hartu zuelako. Badakizue gu izan zala pertsona norberaren borondateko zerbait, datorren urtean desberdine da, eta guia dagoeneko aurreatu gea, eta lortu deuna da, giza baliabideetako lan harremanetan 18 lagun gare, eta dagoeneko berbasarea martxan jarri deu, zergatik denok euskaldune galako, denok euskaraz hitz egiteko gai garelako, baina gero egunerako errealitatea ez talako ala, eta gure artean ere badagoelako natural, espainolez bizidienak, pentsatu ze euskaraz ari direla ez. Orduan, berbasarea martxan jarri deu, hain zuzen ere, honek ondo funtzionatzen baldin bado, gero nahi deulako datoren urtean beste toki batzutara ere pasatu, baina gu nahi gendun gu izatea adibide ez, eta gero Euskaraldian guk aurkeztuko dugu, eta nahi dugu gizabalia lan harremanetan, eta ez akaberan ez dakin nun. Gero, Euskararekin konprometutako erakundea izaten jarrai dezan nahi dugu, ez dago inungo zalantzarik hortan, mantentzen dugu kafe luiarre sarietan, hor kafen egiteko egiesan babesle izatea besteik ez da, igartza beka behasengo beka idazle gazteentzako baita babesten dugu, bikainen hasiera-hasieratik 2008 gaude, eta ni ebaluatzaile aitzeaz gain, kafek euskara batzordek beste 3 partaide voluntario bikain ebaluatzaile baditugu ja, jendaurren erabili diputazioko proiektun parte hartzen nahi dugu, goizen hemen aipatu dan Indeusen ebai, eta gero Ingudea ere aipatu dut, Goierriko enpresen euskara batzordean, aipatu dena ditut, momentutan oso gutxi garelako, baina aige aleginen, momentutan gaude Irizar, Eredu, Ederfil, Ezarri, Orkli,
estanda, bat ahaztuko dut, baina bueno, harremanetan gaude indarrekin, hanpokin, eunekin, bueno, Euskaraldian esan de parte hartu genuela, eta gero, lanpostu bakoitzari dagokion hizkuntza eskakizunak adostuta daure, onartuta daure, baina falta da aplikatzea, horrek lana ematen du, baina bueno, hori da erronka, hori gauzatuko deguna. Gero, ez genekin jarri bez, baina jarri egin dugu, noski gure helburu bikaintasuna da, eta urrezko bikain ziurtagiria lortzeko helburukin ari gana honetan, ez? Bestela gaudean tokin gozo egoteko ez du merezi, ez? Gaur goizen ikusi dugu hemen, ez? Hainbat jendeen azterketakin, eta bueno, asmoa dugu, espero dut nik erretiro hartu horretik irungo behintzet lortzea. Eta gero hizkuntza erakundeko kudeaketan txertatzea, ez? Argi eta garbi esan dezadan, momentuz ez dugu lortu hori, adibidez lan arriskuen prebentzioa bai dagoen bezala, edo ingurumena bai dagoen bezala, enpresaren kudeaketan txertatuta, gu gaude nolabait ere zeharka hor gabiltzea, ez? Baino, bai lortu duguna da, ardura honekin saiok egiten ditugu, eta aurten bertan, behar zeinen, nolabait ere departamentua handienakin, trenen akabera 800 langileeko trenen akaberako 8 ardura honekin bilera indeu, bojien akaberako 200 langile dien ardura honekin bilera indeu, eta oso garrantzitsua sekula egin gabe geundena informatikako ardura honekin ere egin dugu, eta oso jarrera ona da. Ez dut aipatuko, gu ere SAP-ekin gabitze, KAF ere SAP RP famatu horta sartzea dijo, eta hor gabitze indeusekin baita. Eta ez dakit uste pasa baina izela, baina mila esker benetan.